Osai bien horri zetzen, inguru horri zetzen, jantziko gozu osai inguru. Hilik edarrenak ontsa dia. Abrili arte. Ni bai dure zela kantatzen dioten. Enero, febrero, marzo, abril, txarrixe janda mago dabil. Txarrixe ontsa zetzen, sasonda, gabonda itxea ba. Da, abril jautan azak aztauko. Txarrixe janda mago dabil. Zarrak, txetik gana osate urda itxea txorizu oso zer eman, da sua itxegen norta harta, antxe zutan ipini eta barrien eta afana, alkarrekin, bueno. Etxien amak ipini asko txarraua, baina, anafanian guztera jan. Bendizien den gozu bakoten dira. Da, bai. Eta alkarri afanan manda, horize, gintzako, zoze, izena, zaziko botu izena, horize. Anabala, zaziko botu egun alata, esate zen gurina amak eta kurazu esate zen, oze, jakin. Nizte antziko den karnabala, noiz hasten diene, noiz bukatzen diene. Zorek egun urtera aldatzen dira, eta hori da azte zantua. Konpazeteko, santixo eguna, ilan 28 izeten da, julio 28, urtero. Ja, karnabala egun ez da, hola. Nizte antzik baten noiz hasten da, ez noiz bukatzen da. Gomezara zein guztien, ba. Hun mendira, afan alkarri eman da, antxe batak zoze ere eman da, beste zoze ere eman, antxe juntau, eta antxe afanian. Beste gizarrez, zeo zein. Egin zer, balo. Horro ikusirek hor bezala txarra ikien da. Bueno, gauzei. No. Nahi bizkaten. Zuzen dira? Bai. Balazio, hori